Egun on guztioi eta ongi etorri gure herrira Lasarte Horiara, ez nuke nahi gure artean biegun pasa eta bueltan esan zen ezaten harrera txarrekoa garela eta alakorikan. Udaltopek jakina ardatz ditu hitzaldiak eta ponentziak horiei laizter bide emango diegu, baina aurretik halako solasalditxo eta egingo dugu euskararen bueltan beti ere, hemen eszenario honetan hori erakundetako ordezkariekin izango da, eta horren aurretik pentsatzen ditzen kuriosoa dela, nola ordezkariak aurrean esertzen diren, beste erremediorik ez dutelako eta gainerakok atzerako joera duzuen. Beldur ematen du aurrekalde honek, ez? Hor babes hartzen duzu. Bueno, pentsatzen du konfiantza giro bat sortuko dugula egun hauetan eta pixkanaka aurrerako joera hartuko duzuela. Esaten nuen bezala, ohikoa den argazkia, familia argazkia aterako dugu, naiz eta hain ohikoa izan ez den, hain justu ere azken urteetan udaltopen ordezkari guztiak, erakunde guztietako ordezkariak argazki bakar batean biltzea, gaurkoan litekena izango da hori, beraz, dagoeneko alkateak aurkeztu dituen Bingen, Markel, Mikel, Igone Lorea eta Jon, zatozte mesedez nire albora argazki hori ateratzeko. Serio jartzen da. Bere hemen egotekoa zen, Hirigune elkargoko hizkuntza politika arduraduna, Beñat Arrabit, baina oporretan da Eskozian eta ez du etortzerik izan. Dena kontatu ez dut. Ba, esan da dago ba. Hori ez esateko esaten didate, baina ez zaio asko inportako seguru asko. Gainera zer egingo eta bideoa bidali du. Inbidia emateko edo. Bai, listo. Beraz, esan dugun bezala, orain solasalditxo bati ekingo diogu, baina aurretik, agindutako bideo hori, beraz, Beñat Arrabi duzue, ez da non agertuko den, aurrera Beñat. Egunon denei, beraz, nahi nuke hasi, beraz, ene barkamenak eskatuz, zeren Espainiz izaiten altzidek ilan, beraz, Lasarten, eta dolu handi bat dut, minen, oporretan naiz. Beraz, aurten edizio berezi bat bada, lehen aldikotz eskualeriko eta elkargo guziak parte hartzen baitute, guk, plazer handi batek ilan, parte hartzen du beraz, aurten antolatzaile gisa, eta hortaraz, frango kontent gira. Horai, urratxe zurat, ahi gira beraz, gure eskualaren politikaren lan zen. Eta udaltop guretako eta beharrezkoa da, beraz, gure mungaz gainiko harremanetan eta behar behiti ditugu, beraz, bat besteari eman gure ikus moldeak eta beraz, zinez baditugu guk astapen batean balimagira ere, beraz, badugu, beraz, guk ere esperientzia berezi bat, eta beraz, harremanetan izan ez besteek lan, eta guretako ere garantizioa da, beraz, eta udaltopet parte hartzia. Beraz, azkenik, kulturetxean zaraizten guziak nahi zituten agurtu, eta eskozitik, eta zintaz ohituko niz, beraz, mementu untan, eta espero dut, eta gure teknikariak, eta zirek denak elgarrekin harremanetan aizanez, heldu den hastean, gero eta gehiago, eta hobeto hariko tirela, lanean, eta hortako egina baita udaltop, eta udaltop parte hartzaileak. Agur! Nik ez dakit benetan Eskoziatik bidalia den bideoa, ege da Eskozia berdea dela, Euskal Herria ere, baina hor atzean zen baserri hori, iparraldeko ez ote zen edo, hor utziko dugu kontua. Tira, zazpiak bat, elkarlana etxetik hasten da hori da, oraingo solasalditxoari jarri diogun izenburua, izan ere antolatzaile taldera EAeko, Nafarroako eta iparraldeko ordezkariak bildu dira, eta ezinbesteko galdera da, hasteko behintzat, Bingeni egingo dio dela, zer moduz Bingen bidaia lagun berriekin. Egunon guztioi, egunon Lasarte Horiako alkate eta lankideok, eta egunon udaltopeko kideok. Nik uste dut, urte batzuk pasata, atzera begira jartzen garenean, konturatuko garela, zeinen garrantzitsuak izan diren azken urte hauek Euskararen normalizazioaren inguruan.
Atzera begira jarrita konturatuko gara eta ikusiko dugu, inoiz ez bezala, erakunde txiki bat sortu dela iparraldean. Ikusiko dugu, aldaketa politikoaren ondorioz, euskararen aldeko politikak bermatu direla Nafarroan. Ikusiko dugu, Euskal Autonomia Erkidegoan, Jaurlaritza, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako foru aldundien artean eta gizarteko euskaltzale taldeen artean, dinamika berriak sortu direla eta lan egiteko modu berriak. Nik uste dut, euskara bizi den lurraldeetan, inoiz ez dela horrelako aukerarik izan. Eta espero dut, elkarrekin hasi dugun bideo honek jarraipena izatea hurrengo urteetan ere. Ipini ditugun oinarriak behintzat helburu hori zuten eta dute. Jon, galdera bera zuri ere, bidelagunak berriak dira, haiekiko lankidetza zer moduz da? Bueno, ongi etorriak lasarte horiara eta egun on denoi. Hirugarreneko ongi etorri, Egitan ongi etorri izateko, ez? Ez ezaten esan bintzat herrin geizki tratatu gunik. Hori. Bueno, iruditzen zait, lankidetza urte askotan udalto pasizanetikan, txiki-txikitik hasizan, umila hasi ginen, apala hasi ginen, baina, bueno, gero eta zentzu gehiago, gero eta indar gehiago hartzen junda, erakunde gehiago nahi genitun, azkenean nik uste denak sartzea lortu dugula, eta egia esan elkarlana oso positibotzat hartzen dugu, ondo lan egin dugu, eta iruditzen zait hemendik aurrera gehiago eta hobeto egingo dugula. Udaltopen gobernantza eredu berria hitzetik hortzera, ibiliko dugun kontzeptua izango da. Ez bakarrik komeni den zerbait bezala, baizik eta dagoeneko martxan, dagoeneko aplikatzen ari den zerbait bezala hori, nire lanagatik askotan egokitu zait, aldundiko, prentsaurrekotara joatea, eta hori askotan aipatu duzuen zerbait da, Markel. Egunon. Bai, egunon. Guk entzungo zen edaten beste aurreko urteetan eta nola legealdia hasi genuenean egin genuen urrats estrategiko oso garrantzitsua euskararen normalkuntzaren ikuspegitik. Euskalgintzatik zetorren hausnarketarekin bat egin genuen eta euskalgintzak esaten zuen azan euskara bidegurutzean dagola eta horrekin batera bi ideia nagusi barneratu genituen eta ongi barneratu gainera. Lehenengoa zan euskalgintzarekin erakunde publikoek bultzatu beharreko elkarlana, alegia eskuartean geneukan erronka izugarria zela eta elkarrekin egin behar genuela, ezinbestekoa zela hori, eta bigarren berrikuntza ere funtsezkoa zela, oraindik ere oso garbi ez geneukalako nondik jo. Ez orduan berrikuntzaren ideia hori importantea zen. Elkarlanaren ikuspegitik guk lehenik eta behin 2016an, legealdi hasita segituan jarri genituen, euskararen erabilera bultzatzeko berrikuntzarako ideiak edo palankan dinamika bat, sektorearekin, euskalgintzarekin, hori partekatu genuen. 2017an, dirulaguntzen ikuspegitik, gure dirulaguntzen ikuspegitik partaidetza prozesu bat martxan jarri genuen, eta horrek isla izan zuen dirulaguntza izendunetan, isla zuzena. Beraz, eraldatu egin zuen baita ere gure administrazioaren eta funtzionamentua bera. Eta urratxik importanteena niretzako egin genuen 2018an. Zuk aipatzen zenuen bezala guk gobernantza eredua aldatu egin dugu Gipuzkoan, tresna bat jarri dugu martxan izena duena etorkizun eraikiz, eta etorkizun eraikizekin nahi duguna da Gipuzkoak etorkizunari begira dituen erronka nagusiak modu kooperatiboan, modu horizontalean gizarte osoarekin partekatu. Guk zorionez Gipuzkoan gizarte antolatu oso indartsua daukagu, eragileak sektore guztien eta oso potenteak indartsua dauzkagu, eta hoiekin elkarlanean aurre egin nahi diogu dauzkagun erronkei. Horregatik jarri dugu martxan, ibili izeneko hizkuntza berrikuntzan esperimentatzeko laborategi kooperatibo berri bat, eta egin dugu Mondragon Unibertsitatearen ikuspegi akademikoarekin sektoreko 4 eragileekin, alegia Eluiar, Emun, Langune eta Soziolinguistika klusterrarekin. Hori izan da niretzat behintzat legealdi honetan euskararen normalkuntzaren ikuspegitik ikusi dugun guretzako behintzat berririk pozgarriana, zergatik txertatu dugulako euskararen normalkuntza prozesua laborategi zehatz edo konkretu batekin, guretzako etorkizunari begira Gipuzkoak dituen erronka guztien artean, erdi-erdian. Eta hori estrategikoki importantea da legealdi honetan, baina izango da hurrengo urteetan ere importantea, hain zuzen ere horrek segida izango duelako.
Euskalaldiak seguru asko lan molde berriak ekarri dizkigu eta horren ondoriorik ezagunena edo nabarmenena izango litzateke erakundeen eta eragileen arteko lan egiteko modu sakonagoa seguru asko. Jakin nahi dugu horrek ze eragin duen, ze islada duen Nafarroan justu, Mikel? Bueno, egunon guztioi ere, aitortu behar dut, eragin handia eduki duela Euskaraldiak Nafarroan eta Nafarroan lan egiteko moduan. Gobernuan bi modutan gauzatu dugu Euskaraldiaren lankidetza, alde batetik hitzarmena iaz eta aurten sinatu dugu Nafarroako topagunearekin, gure ustez erabilera bultzatzeko gizartearen motorea delako. Eta horrela nik uste dut, emaitzetan oraindik ez ditugu oso ongi ezagutzen datu guztiak, baina nik uste dut nabarituko dela. Eta bigarrena izan da, parte hartu dugula Euskal Herri mailako koordinazio batzordean, eta hor, eragile guztiekin batera lan egin dugu. Kontuan hartu behar dugu dena den, lan hori ere posible izan dela, duela 2 urte, 3 administrazio publikoen artean sinatu genuen 3ko itunari esker. Instituzioen arteko lankidetza horrek nik uste dut ere erraztu egin duela Nafarroaren kasuan eragile guztiekin lankidetza bideak bilatzea, eta gero elkarlanari begira, hain zuzen ere nik uste dut aurtengo udaltopen helburua hori izan dela, ez? Elkarlan hori nola gauzatu edo elkarlan horren oinarriak denon artean ere adosten ditugun eta ikusten ditugun. Solasaldiaren mahai hau izten joango gara, mahai edo sofagune hau izten joango gara, eta galdera bakar batekin izango da, galdera horri Laurek erantzun beharko diote, eta aldala erantzuna errepikatu gabe horrek esan nahi du, azkena erantzuten duenak, bin genekalegia gauzak zailago izango dituela, baina zer egingo zaio ba. Jon, zuretzat galdera beraz, zein izango litzateke zure ustez Euskaraldiaren etorkizuna? Non jarri behar dugu arreta, fokoa, argia? Bueno, nik usteet fokua o arreta jarri beharko gendukela hasiera batian zunian, ez? Azkenean jendeak igual pentsatuko du, jun liteke pentsatuz Euskararen aldeko jarrera baten kontua izan litekela, ez? Baina azkenean hau hasiera batetikan izan duzan, erabilera programa bat edo erabilera normalizazio programa bat. Nik uste hor izan behar duela fokua, dudik gabe. Markel? Bai, lehenagoenik aipatu dut guretzako funtsezkoa da elkarlanaren bidea, Euskaraldiak hori adierazi zuenez, azkenean elkarlanak aldaketa kualitatiboak egiteko aukera ematen digula, barkatu. Eta orduan nire ustez bentzet aldaketa horretan behar dira egitura egonkorrak sortu. Ez guk adibidez Gipuzkoan sortu ditugu Gipuzkoa berdinago izeneko ekimen bat nun Gipuzkoako zenbait eragile, enpresa mundukoak, kirol mundukoak eta bat egin dugun Euskararen erabilera gure komunikazio publikoan lehenesteko, 18 bat eragileekin sinatu genuen akordioa. Horrek bidea hasi du eta jarraitu egin behar du eta eragile berriak inkorporatu behar ditugu Euskaraldiaren inspirazioarekin eta filosofiarekin jarraitzeko, eta bigarren ekimena guretzako funtsezkoa da D-ereduko kirola izeneko ekimena. Hor ere Euskaraldiaren inspirazio hori, filosofia hori, Euskara lehenestea kirol munduan Gipuzkoan, guretzako izango da etorkizunari begira konpromisorik importantenetako. Euskaraldiaren etorkizuna, Mikel, Nafarroatik, nola ikusten duzu? Bueno, nik esango nuke etorkizun oparoa ikusten dudala, baina bai gutxienez nik dudan arduratik begiratuta arrakasta lortu nahi baldin badugu, ezinbestekoa izango da administrazio publikoetan Euskara erabiltzeko aukerak handitzea. Ez litzateke koherentea izango gobernu batek herritarrari Euskaraz egin dezala eskatzea eta aldi berean neurriak ez onartzea Euskaraz egin ahal izateko, ez? Orduan hor guk erronka handia dugu bide horretatik, urratsak ematen ari gara, eta hurrengo urtetan nik uste dut urratsa horien Nafarroan lan handia duzu horretan, ezta? Bai, lan handia dugu, eta lau urte hauetan egin da lan handia, baina horren emaitza lau urtetan ikustea zaila izaten da. Hurrengo urtetan nik uste eta lankidetza hortarako ere lagunduko du zalantzarik gabe. Bingen, errematea. Nik 4 giltza aipatuko nituzke. Eta 4 giltza horiek izango lirake orden honetan ikerketa, pertsonak, mundu pribatua eta gizartearen atxikimendua.
Euskaraldia bultzatu genuenean, esan genuen etzala komunikazio ekintza bat. Sustrai batzuek utziko zituen ekimen bat zala. Eta ikerketarekin lotu genuen. Esan genuen Euskaraldiarekin batera ikerketa egin behar zala. Hau da momentua, ikerketa horren ondorioak ezagutu eta ekitaldi berriak ikerketa horren oinarrietan sendotzeko. Bihar izango ditugu ikerketa horien lehenengo berriak. Bigarren giltza bezala pertsonak aipatu ditut. Nik uste dut Euskaraldiaren lehenengo ekitaldi honetan oso garrantzitsua izan dela, erakunde eta talde euskaltzaleetako pertsona talde batek izan duen konbibentzia, auzolana eta konfiantza giroa. Eta uste dut giro hori eta pertsona horien arteko lankidetza ere beharko dugula hurrengo Euskaraldirako. Hirugarrena, mundu pribatuan erronka handi bat daukagu. Eta mundu pribatuaren barruan, ekonomiarekin eta lan harremanekin zerikusia duen mundu horretan. Beraz, pertsonetatik taldeetara jo behar badugu, hurrengo Euskaraldian, uste dut, Euskararen agerpen hori bultzatu beharko genukela, harreman ekonomikoen eta lan harremanen mundu horretan. Eta laugarren aztu dut? Hiru ez dira gutxi, Bai, gizartearen atxikimentua, barkatu. Biharko ondorioetan ikusiko dugun kontuetako bat da, badago duda bat, Euskaraldiarekin Euskal mundutik aruntzago joan geran edo ez. Euskaliztunen mundutik aruntzago joateko gaitasunik izan dugun edo ez. Nik uste dut Euskararen normalizazioaren inguruan egiten ditugun ekimen guztietan aintzat hartu behar dugula eta bilatu behar dugula gizarte osoaren atxikimendua. Eta Euskararen alde hartzen ditugun neurrien aldekotasuna. Lau giltza horiekin geratuko nitzutenik hurrengo Euskaraldirako. Oso ondo honetan utziko dugu beraz mahai hau, estimatzen dizuet, zuei lauroi, baita gainerako erakundetako ordezkari ere etorri zaretelako, badekit estu zabiltzatela lanez, besteak beste, hauteskunde garaia delako, eta beraz joan zaitezten utziko dizuegu, mila esker. Mikel.